Ibar Urzelai, eta Kijera defentsan bi Euskarri, Txiki Lombraña eta Balin, eskuinean veteranoa Luis Codina, ezkerrean Manu García, Germanek egingo ditu puntardi lanak eta gizonik aurreratuena Arruabarrena izango da. Realari dagokionean esan dut, jokalari gazte asko, eta atean Zubikarai defentsan Arkaitz Pérez, Esnaola, Ansotegi eta Sarasola zelai erdian, Markel Bergara eta Javi Ros, eskuinean Xabi Prieto, ezkerrean Antoine Griezmann eta eraso eta eskuona atera du, Cornerra eman dio Realari Xabi Prieto buruz eta edarra jokaldia, edarra erdirak eta lehenengo Antoine Griezmannena baita Xabi Prieto ikututako eta Imanol Agirre etxe, ez du askorik behar, honek ere. Ez, nik ustean dut antzago ez epaileak, orda errepikapenean gola, erdirak eta edarki Xabi Prietok eta errematean hola edo hala. Bai, ondo ateratzen du errematean. Zelai. Arrua barrena. Eta Germán Beltrán. Manu García gatera godu. Aldoratzean Luis Codina. Hor da ardirak eta. Eta Lintxelitoa ez dira moldatu hor. Falta eskean dira hor, baina. Guan egon urduan dobeto eta bueno, hori dana. Bueno, kasi behar. Zarmentua ematen du hori. Adi hor, Bigera. Ez du lotu baina Antoine Griezmann eguaiare barnekaldean sar daiteke eta errematea sareta. Zer ez du asmatzen, motila gor dena den iludintzait defentsak ere jende asko zuen hor baina errestasun pikin bat eman diola. Bai, lehenengo baloia zelai herrian lapurtu du berak, merito handiko jokaldia egin du. Hor denak ez dute pentsatzen bukatuko deni baizik eta erdiraketan baten bila o paso baten bila joango dela. Eta azkenean bera bukatu iten du. Bera hortan nabila da, baloia eskerretiko sondo ateratzen zaio eta leku honean utzi du. Merito handiko jokalia egin du eta egia esan aurre mahalaldi ona betetzen ari da, ez? Bosgarren gola erraz esaten da, Bai, ba, entrenatzaileari.